martxan jarri den politika txarrak izan direlako, eta politika horietan zuek guztiok egon zarete. Euskadirako proposatzen dugu da gutxiago lan egitea soldata berdinarekin eta gure programan 32 orduko lanaldia proposatzen dugu. Ikusten duzu hauteskunde kanpaina zeinen interesgarri datorren egurra barra, baina proposamenak ere bai, 32 orduko lanastea. Ez da, proposamen txarra ez da. Behar dugu estatus politikoa jarriko gaituena parez pare estatuarekin. Emango diguna harreman bilateral efektibo bat estatuarekin. Eta uste dut Euskal Gizartean badagoela mandatu bat horretarako. Independentzia da. Hori ikusiko du zer da. Independentzia da. Jaso dezagun Euskal Gizartearen Aldera mandatua. oso zuzena da. Alderdi politiko guztiekin hitz egingo dut. Nik ez dut esklusiorik egingo. Alderdi politiko guztiekin hitz egingo dut. Eta importantea da gobernagarritasuna hitz egiten dugunean zertarako. Estatu plurinazional batean lurralde plurinazionala izango ote da geurea, gabarrarekin honezkero bat baina gehiago horretarako aldarrikapenerako gogorik izango ote du. Tira, zer demontre gertatuko da apirilaren 21 biharamunean? Zein da joko politikoa? Non kokatuko dira fitxak? Eta oraindik ez du erantzun. Eusko Alderdi Jeltzaleak itun bat sinatuko du EH Bildurekin. Eta hemen ezkerreko gobernua nahi eta ezkoa ikusten dugu behar ditugun erronkei aurre. Eta ikusten duzu hauteskunde kanpainak lehen lerroa markatzen digula beste behin ere, eta aizue, gabarrari buruz hitz egin dizuegu luze eta zabal, baina gaurko gau honetan gonbidatu berezia dugu hauteskunde kanpainako elkarrizketa errondan segitzen dugu gaur Eusko Alderdi Jeltzaleko Joseba Díez. Akaso askorentzako berrikuntza ez da, bete-betean eta motorrak ederki berotuta aterrizatu duen hautagaia da gainera. Gabon, Joseba, zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko. Zuri ere eskerrak gaur geurean izateagatik, Arabatik, gabarrak gora eta behera badakit atletik zale sutsu ugari duzula inguruan, baina Arabarrok nola bizi duzu kontu guzti hau? Beno, nik beti esaten dut Araba oso herrialdean hitza dela, politikaren ikuspegitik, baina baita ere kirol eta futbolaren ikuspegitik, eta ni ez naiz atletizalea, ni alabesekoa naiz, eta oso harro nago Arabarra izatea, eta alabezalea izateaz, eta niri ez naiz joango gabarra ikustera, naiz eta uste dudan herri ikuspegitik oso ekitaldi interesgarria izan daitekela, piloa jende mordoa mugituko da gaur, nire etxeko goren bat ere hurbilduko da gabarrara, baina ni alabezalea naiz eta zain egongo naiz alabezek kopa irabazi arte. Hala izan bedi, horretarako ere aukerarik ez da faltako, Realeko neskek ere badute gainera Laster Kopa hori Euskal Herria berriz ekartzeko aukera ikusteke. Atletikek zeresan handia eman du edonola ere, zer gertatu da? Azken orduotan parrandan ikusi ditugu Bilboko kaleetan zehar, isuna ere jartzeko arriskua, espediente lau jokalariri, zer gertatu da kontu honekin? Nola ikusten duzu akaso kale jira hauek ere? Mozal lehiaren arriskuan egotea? Nik uste dudana da futbolak ordezkatzen duela herri honetan, eta Europa osoan ere, kirola baino askoz gehiago. Futbolak badauka tiroia, ni futbolzalea naiz, eta futbolean jokatzen dut oraindik ere, eta niretzat futbola oso garrantzitsua da. Eta ulertu ditzazket horrelako mugimenduak. Jendeak zoriontasuna behar du, jendeak alaitasuna nahi du, eta herri batentzat, kasu honetan Bizkaitarentzat, zoriontasun momentu bat izan dutenean, normala ikusten dut eta logikoa iruditzen zait, kalera atera eta ospatzea. Nik alabesak irabazi izan balu, berdina egingo nuke. Beraz, espediente bat zabaltzea kaso gehiagitxo, ezta? Azkenean espedienteak zabaldu behar dira, zerbait gaizki egin dira, nik ez dut ezagutzen zer gertatu zen, ikusi ditudanak dira nire lagunen batek sare sozialetan partekatu dituen bideoak, eta nik ikusi nuena izan zen, jendea posez, jendea alai, eta behar bada zerbait gertatu baldin bazen, bakoitza jakingo du, baina nik ez nuen ezer ikusi, ez du esan nahi ezenik gertatu, baina jendeak egin behar duena da, errespetuz, segurtasuna bermatuz, baina zoriontsu izan, ospatu eta
alai bizi. Espontaneitatea eta gertutasuna, akaso, ez dira berez talkan egonez, segurtasun auziekin. Horri buruz aritu zara kanpaina honetan, akaso gazte ahotsetik hitz egin duzu, etxera bueltan sakelekoa lapurtzeko arrisku ez, segurtasunaren eztabaida mahai gainean badago, eta horrekin lotuta zenolako polizia eta zenolako babesa behar dugun egunerokoan. Kanpaina honetan gainera, sutxuk ikusi zaitugu horri buruz aritzen, zein da Euzko Alderdi Jeltzalearen proposamena, edo behintzat orain egindako jardunari zenolako etorkizuna ikusten diozue? Bai, azkenean Euzko Alderdi Jeltzaleak aurkeztu oso zerrenda berritua, oso talde gaztea aurkeztu du, eta nik beti esaten dugu, hitz egingo dugu, konplexurik gabe, guk gauzak esango ditugu diren moduan, edo gutxienez guk ikusten ditugu moduan, eta nik uste dute hori politikan komenigarria dela. Eta bai, segurtasuna hitz egin dugu, baina batez ere hitz egin dugu ereduak kontra jartzearren. Beste egunean EH Bilduk proposatzen zuen ertzaintza desarmatzea edo armak kentzea ertzaintzari, eta guk esaten genuena zen, norbaitek egiten baldin badu delitu bat, guk nahi duguna da ertzaintza joatea, delitu horiek saiestera edo delitu horiei bukaera edo amaiera ipintzera errekurtsoekin eta baliabideekin. Guk nahi duguna da, ertzaintza azken finean da, herri honek daukan beste zerbitzu publiko bat, beste zerbitzu publiko asko dauden moduan, eta egin behar duguna da, zerbitzu publikoak bermatu, zerbitzu publikoei baliabideak eman, eta azkenean, gazteoi segurtasuna arduratzen gaituen kontua da. Badago jendea, etxera bueltan, behar bada topatzen dena norbaitekin eta mugikorra kendu nahi diona, nik uste logikoa dela, esatea hori ez dagoela ondo, eta hori saiestu, eta horri bukaera jarri behar zaiola. Azkenean hori da, normaltasun oso ikusi behar dugun zerbait, ez? Edo nola ere, zenbaitzuk kezka adierazten dute, akaso armatu ala desarmatu, gauza da arma horiek kudatu ditzaketen polizia gorputza kasu honetan, eztabaida dezenteko eman du ertzaintzak, badirudi ez dakit girua kaskartutare badagoela, zerbitzu publikoa eskaintzen duen entitate horren baitan. Horrek kezkarako arrazoi izan barko luke? Nik uste dut kezkarako arrazoi izan barko litzatekeela, delitu bat ematen denean, ertzaintzak baliabideak dituen edo ez dituen. Eta kasu honetan gure apostua eta gure iritzia da, ertzaintzari baliabideak eman behar dietzkiogula delituak saiesteko. Eta azken finean, polizia eredua bakoitzak izan behar du, izango duena edo nahi duena, baina azkenean nik uste dut polizia bat izan behar dugula herri honetan, herri guztiek daukaten moduan. Baina adostu daiteke eredu hori? Adostu beharko litzateke, baina, niri gustatuko litzaidake eredu hori adoste aldera, bakoitzak azaltzea zein den bere eredua, eta ezin daitekeena da esan poliziarentzako eredua daukagula, poliziari baliabideak kendu nahi dizkiogunean, eta nolabaiteko kultura antipolizial bat ere badagoenean herri honetan. Nik uste dut, esaten nizun bezala, zerbitzu publikoa da, eta zerbitzu publikoak indartu, babestu eta bermatu behar ditugula. Osakidetzaren auzia, hori ere bada, Euzko Alderdi Jeltzalearen teilatuan behin eta berriz erortzen den harritxoa, azken orduotako hauteskunde debateetan ere hori antzeman da behintzat. Kexu dira, herritarrain bat, Araban bertan, azken orduotan ikusi ditugu, Laudion esate baterako, kexu zirela, zerbitzu publikoen murrizketa, osakidetzari buruz hizketan. Nola dago auzia? Zein da kontua? Egia da, ardura instituzionala Euzko Alderdi Jeltzaleari badagokiola, Euskadiko Ezkerrak, beste Euskadiko Ezkerrak eskuak garbitu egin ditu nolabait. Zein da eskaintza edota kexu horri nola erantzuten dio Euzko Alderdi Jeltzaleak? Bada neurririk osakidetza nolabait erreskatatu egin behar da? Osakidetza Euzko Alderdi Jeltzalearen lehentasuna. Beti izan da eta izaten jarraitzen du. Osakidetzan arazoak ditugu. Nik beti esaten dugu gauza bera. Osakidetza zerbitzu publiko ona da. Estatuko zerbitzu publikorik onena. Osakidetzan arazoak izan ditugu, pandemia eta gero ezin dugu ahaztu pandemia bat igaro dugula, ez da hitzakia, baina pandemia igaro dugu. Eta horrek tentsionatu egin du gure sistema, ez? Baina azkenengo 2-3 hilabeteetan ikusten ari gara itxaron zerrendak apurka-apurka murrizten ari direla, datuak apurka-apurka hobera doazela, baina guk beti esaten dugu berdina. Beste leku batzuetan baino beto gaude, bai. Orain dela 3 hilabete baino beto gaude, bai. Baina konformatzen gara, inkonformista gara. Guri horrek ez digu balio. Guk nahi duguna da, osasun zerbitzu publikorik onena izatea. Eta horretarako esan dugu, jarriko ditugu martxan zenbait neurri eta hartuko ditugu hainbat konpromiso. Gure programan pilo bat proposamen daude, epe motzean eta epe ertainean osakidetzari aurre egiteko. Eta osakidetza izateko berriro ere izan den erreferentea. Zerbitzu publiko ona daukagu, bai,
baina hobetu behar dugu, baita ere. Guk ez dugu diskurtso autokonplazienterik egingo, guk gauzak diren moduan esango ditugu, aitortuko ditugu dauden arazoak, eta arazoak badaude, baina gure iritzia da, eta gure konpromisoa da bat Osakidetza hobetzen jarraitzea, eta horretan ari gara, eta bi, Osakidetza zarata eta lokatz politikotik ateratzea. Nik uste dute jendearen osasuna eta osasun zerbitzu publikoa hain dela kontu garrantzitsua ezin dugula erabili lokatz politikorako. Nik beti esaten du berdina, nire gurasoak, nire amona, nire ingurukoak edo ni neu. Zorionez orain arte ez dute asko edo gehiagiri erabili behar izan, baina Osakidetzara doazenean edo Osakidetzara goazenean zerbitzu publikorik onena jasotzea. Nik beti esaten dut gauza bera. Arazoak daudenen bi jokaera edo jokabide egon daitezke. Bat da, arazoak konpontzen saiatzea eta konponbideak mahai gainean jartzea, eta bigarrena da, arazo horiek politikeriarako erabiltzea eta botoak irabazteko erabiltzea. Eta nik somatzen dut azkenaldian hori gertatu dela. Guk proposatzen duguna da alderdi guztien arteko akordio bat izatea, Osakidetza martxan jartzeko, Osakidetza berriro erreferente bihurtzeko, guztion artean. Eta guk, beste egunean, eztabaida batean esaten zeguten, zuek ez daukazue sinesgarritasunik Osakidetzari buruzko proposamenak mahai gainean jartzeko. Nik uste dut, gu gobernuan egon garelako, eta guk azken 40 urtetan herri honetan ardura handiak izan ditugulako, sinesgarritasuna eta zilegitasuna daukagula proposamenak mahai gainean jartzeko. Proposamen hori dagokinen edo nola ere, Joseba, zeintzuk izango dira, ze baliabideak jartzeko modu ezberdinak daude. Izan daiteke lanpostu gehiago sortzea eta entitatea handitzea, edota zerbitzu zenbaitzu externalizatu, edota bestelako esku pribatuen bidez eskaintzea. Gure apostua ez da privatizatzea. Ez delako izan orain arte, eta ez delako izango etorkizunean. Gure helburua eta gure konpromisoa da, osasun zerbitzu publikoa izatea, publikoa, eta kontzertazioak ematen dira. Baina kontzertazioei buruzko datuak ere mahai gainean jartzea gustatuko litzaidake. Euskadin, Osakidetzako edo osasun zerbitzuko aurrekontuaren 105 doa kontzertaziora. Katalunian, Eskerra Republikanako gobernatzen duela adibidez, 125 da. Nik uste dut, hemen osasungintza publikoaren aldeko apustua ukaezina dela. Kontua da, jarraitu behar dugula. Gaur egun, Osakidetzak dauka bere historiako aurrekonturik handiena. Gaur egun, Osakidetzan daude lanean inoiz baino pertsona gehiago. Gure konpromisoa zein da? Inbertsoa handitzen jarraitzea. Gure konpromisoa zer da? Hobetzea, kontratazio politika, erakargarriak izan behar dugu, medikuak, erizainak, beste motatako langileak, osasunaren inguruko langileak, erakargarriak izan behar gara. Eta hori nola egingo dugu? Lan baldintzak hobetzen, soldatak hobetzen, eta ekosistema bat sortzen, profesional horiek, Euskadira erakartzeko, eta Euskadiko osasungintza zerbitzu publikora erakartzeko, erakargarriak izan behar dugu. Eta nik uste dut hor, jokatu behar dugula azkar, bizkor eta azkar. Izan behar garela azkarrak erakartzeko pertsona horiek Euskadira. Eta nik jendari galdera bat egiten diot. Osakidetzak arazoak ditu, baina nork konponduko ditu arazo horiek etorkizunean. 40 urtetan osasungintza publikoaren aldeko apustua egin duenak. Osakidetza nazioarteko erreferente bihurtu duenak, edo 40 urte horietan guztietan zehar, Osakidetzan lanik egin ez duenak. Nik uste dut, konfiantza merezi dugula etorkizuneko apustu bat mahai gainean jarri ahal izateko, ez da? Uste dut nahiko osoki erantzun duzula, beraz, Osakidetzari dagokionean Eusko Alderdi Jeltzaleari egiten zaion enplazamendua, debate hauetan mahai gainean den kontu garrantzitsua delako, Osakidetzarekin batera etxebizitzarena badator, egia da gizartean halako arrakala moduko bat sortzen ari dela, errentatik bizi edo mozkinak dauzkatenak, edota errentan soldataren zati gehiegizko bat igortzen ari den jendartaren zati handi bat. Arrakala horrek kezkarako iturria badela, erakusten digu, mahai gainean da, etxebizitzari dagokionean, benetan irtenbiderik izango ote da etorkizunari begira, abia puntua ez delako bat ere ona, eta ikusten da krispazio bat badagoela honezkero. Etxebizitzan ikuste dut dela gazteon kezka handienetakoa, eta logikoa da. Etxebizitza bat izatea funtsezkoa da, oinarrizkoa da bizi proiektu bat hasi ahal izateko. Eta hori da gure konpromisoa. Nik uste dut serio hartu dugula azken urteotan, Euskadik lideratu egin du etxebizitza publikoa eraikitzeko proiektuak,
baina inkonformista gara, esaten izan bezala beste kontu batzuekin, eta etorkizunerako proposamenak jarriko ditugu martxan. Hurrengo 4 urteetan gure konpromisoa da 7.000 etxe bizitza publiko eraikitzea alokairurako. Eta horietatik 140 36 urte baino gutxiago pertsonentzat. Gero, beste arazo batzu daude. Nik uste dut jendeak badakiela etxe bizitza erosterakoan ez dela hain zaila hipoteka ordaintzea, hipotekak askotan alokairuen errentak baino merkeagoak dira, non dago zailtasuna? Sarrera ordaintzerakoan. Sarrera horretan eta alokairua ordaintzen, sarrera hori ezinezko bilakatzen zaiola. Ez da, 1.200 euro inguruko soldata bataz bestekoa izan da gizartean, ulertzekoa da alako teinkaketa goteak. Eta horregatik jarriko ditugu martxan neurri batzuk, adibidez. Zailtasunik handiena baldin bada sarrera ordaintzea, zer egin behar du Jaurlaritzak? Guk proposatzen duguna kasu honetan da, abalak jartzea, abalak martxan jartzea, sarrera hori ordaindu ahal izateko. Eta jendeari banketxeek esaten diotenean ez guk ordainduko dizugu soilik edo utziko dizugu soilik etxearen balioaren 180, beste 120 hori abalen bitartez jartzea. Orduan, jendeak aukera izango du momentuan alokairuz bizitzeko eta ez du aurreztu behar izango diru hori sarrerarako, ez? Nik uste dut oso neurri interesgarria izan daitekeela. Neurri interesgarria izan daiteke, Joseba, egia da, edonola ere, akaso etxe bizitza motak ere egokitu beharko direla, banaka, bikotean, gero eta familia eredu gehiago direlako. Edonola ere, luze eta zabal segien ezake oso gai interesgarria da etxe bizitzarena. Zentzu horretan, estatuan etxe bizitza legea, ez duzu begionez ikusi, tensionatutako guneak izendatzeak ez duzu eraginkortasunik duen ikuste, nola ikusten duzu auzi hau dena? Gu ez gaude kontra tentsionatutako guneak esartzeaz, guk uste duguna gu abertzaleak gara. Guk herria maitu dugu eta horregatik gara abertzaleak, eta abertzaleak garen heinean guk nahi duguna da herri honetan erabakiak hartzea, ni nire herrian zinegotzea naiz. Eta imaginatu nire herria deklaratu behar dugula tentsionatutako gunea. Ezin du udalak egin, ezin du aldundiak egin, ezin du Jaurlaritzak egin, Madrilen onartutako legeari esker, edo legearen gatik, hori deklaratu beharko luke Madrilen. Zuek uste duzuen Madrilen hobeto dakitela nire herria tentsionatutako gunea den gure herrian bertan baino? Azkenean, gu abertzalea gara, eta abertzale izateak esan nahi du, Euskadin erabakiak hartzea komenigarriagoa dela. Hau herri bat dela sinesten baldin badugu. Guri erabakitzea dagokigula sinesten baldin badugu, aldarrikatu egiten dugu, hemen denaren inguruan aldarrikatzeko eskubidea, eta hori da ezinbestekoa. Madrilen ez dakite guk baino beto nola bizi garen eta zeintzu diren gure baldintzak, ez da? Denbora agortzen ari zaigu. Galdera hainbat zintzile geratuko zaizkigu, baina abertzaletasuna aipatu duzula, gai ekonomikoak ere tartean badira, funts esan dezagun, herri ikuspegi edo nazio ikuspegi izan ditzaketen funtsak, hainbat enpresen etorkizuna ere tartean egon daitekenak, akaso hori beste baterako utzi beharko dugu, baina estatutua 40 urte. Berritzeko beharraz hitz egiten dute, alderdi gehienek, naiz eta kompetentzia edo transferentzia ugari oraindik ere zintzilik egon. Estatu plurinazionalaz hitz egiten hasi da estatuan aurreneko aldiz, Sánchez presidente izan da horren lekuko. Nola ikusten dugu etorkizuna honi dagokionean aukerarik izango ote da Madrilen zerbait adosteko azken orduotan, hauteskunde debate horietan. Ikusi dugu, Pradales eta Otxandiano akaso gerturatzen horri dagokionean, posible izango da Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduren artean karril hori martxan jartzea? Beno, guk beti esaten dugu nik. Ni ez nintzen jaio estatutua onartu zenean, eta ez soilik hori baizik eta nire gurasoek ezin zuten bozkatu zutelako adinik. Imaginatu behar dugun edo ez estatutu hori berritzea. Ni gaur edo atzo gauetik nahiko tristetuta nago, eta da Andueza galdetu zion Peio Otxandian hori EH Bilduko lehendakari gaiari ea haien proiektua eta haien plana independentzia zen, eta Otxandianok ezetzera erantzun zion. Ni penatuta geratu nintzen, Imanol Pradales joan zen El Munduko elkarrizketa batera, eta galdetu ziotenean, ustez independentista, argi eta garbi esan zuen baietz. Ni atzo penatuta geratu nintzen Otxandianoren erantzunarekin. Nik uste dut, batera eraiki behar baldin badugu herri honen etorkizuna, batera erabaki behar baldin badugu herri honen autogobernu politika,
argi eta garbi esan behar dugula bakoitza zer garen, eta nik uste nuen Peio Otxandiano independentista zela, baina atzo eztabaidan ezetz esan zuenean, geratu nintzen harrituta, baina batez ere oso penatuta. Hori Otxandiano jaunari berari Bai, galdetu beharko dugu. Galdera horren erantzuna taktikoa ala estrategikoa zen, hori ere izaten da, ezta? Joko politikoaren parte. Estrategia izan daiteke gauza bat, baina bakoitzaren sentimendua eta nortasuna bai gainean jartzea naturaltasunez ondo legok, baina bai, galdetu beharko diogu. Bai, horren zain geratuko gara, baina ez zara hemendik joango, gobernagarritasunari dagokionean erantzunak nahi ditugu. Joseba, konta iguzu, apirilaren 21-aren ondoren, ze koalizio edo eta ze gobernagarritasun eredu ezberdin egon daitezke? Oian Etxebarrietak hemen gobernagarritasuna modu kooperatiboan planteatzen zuen, akaso politika berriak edo politika egiteko era berriak. Uste dugu proposamen gehienak eredu klasikoarekin lotuta badijoa zela. Euskal Herria Bildurekin koalizioan gobernatzeko prest izango zinakete, aurreneko indarra baldin bada, Otxandianoren alderdia, zer nola jokatuko duzue, edota ikusi zaitugu azken aldian De Andresi alako mezu gertuko bat luzarazten, lehengo alderdi popularra moderatuagoa, gogokoago zenutela. Ez dakit, eskuin aldera jotzeko asmoa duzue, bloke esan dezagun, ez independentista, baina bai estatu plurinazional horretan bidea zabalduko duena. Guzti zaitez, Joseba, guzti pixka bat. Asko eskertzen dizut hori azaltzeko aukera emateagatik, ze nik eta Andresi zer esan nion. Guk beti uste izan dugu herri hau anitza dela. Eta Araba batez ere oso herrialde anitza da. Eta bizi gara abertzaleak garenok eta abertzaleak ez direnak, eskuinekoa direnak eta eskerrekoa direnak. Eta nik esaten niona zen, gustatuko litzaidakela Alderdi Popularra bueltatzea beste leku batera, ze gaur egun, zoritxarrez Alderdi Popularra dago Voxekin. Voxekin gobernatzen du, ultraeskuinarekin gobernatzen du, eta niri ez gustatzen Alderdi Popularra hori ikustea. Niri gustatuko litzaidakena izango litzateke Alderdi Popularra ikustea Voxetik urrunago. Eta nor gobernatuko du, ze akordio mota egongo diren, zerrendarik bozkatuena, gure asmoa eta gure intentzioa eta gure lana bideratuta doa apirilaren 21-ean hauteskundeak irabaztera. Eta nik uste dut hor gaudela, partidua egon badagoela. Baina zerrenda bozkatuenari buruz, beste egunean Nerea Kortajarenari eztabaida batean jartzen dion Bizkaiko EH Bilduko zerrendaburuaren adibidea, ezta? Bera Durangoko alkate izan zen, eta hautagaiek bozkatuena izan zen Euskal Alderdi Jeltzaleko hautagaia. Begira, goza bat kontatuko dut, orain arte ez dut kontatu. Nire ama aurkeztu zen hauteskunde batzuetara 2015 urtean nire herrian, eta zerrendarik bozkatuena izan zen. Ez zen alkate izan. EH Bilduk beste motatako akordio batzuk lortu zuetarako, eta zilegi izan zen, bakoitzak bere akordioak lortzen du. Ezin dena balio, edo ez duena balio da, interesatzen zaigun momentuan, interesatzen zaigun lekuan, irizpide batzuk jartzea. Eta nik somatzen dudana hor Bilduren partetik hori da. Momenturen batean, interesatzen baldin bazait, kasu zehaz batean, zerrendari bozkatuna. Ez aidanean interesatzen, orduan ez. Taktizismotik ies egin behar dugu, eta joan behar gara benetan herri akordioetara, akordio zabaletara, herri hau eraiki eta etorkizuneko erronkei aurre egiteko ahalbidetuko duten akordioetara. Beraz, ulertzen dugu aukera horien badagoela, Otxandiano lehen indarra izatea, eta orduan Ajurianeko paktu hori berritzen da, edota zabaldu, De Andresekin, edota bakarri gobernatu eta babes horrekin heldu. Nik uste dut gainera legebiltzarreko dinamika, beste leku batzuetako dinamiketatik bereizi egiten dela. De Andres ez da beharrezkoa izango, hori argi eta garbi izan, De Andres ez da beharrezkoa izango. Nik uste dudana da, gure helburua eta horretan gaude, da hauteskundeak irabaztiko ditugula. Edo gutxienez horretara goaz. Eta aukerak baditugu eta hor partidua badago. De Andresekin akordioa izatea ez dut ikusten. Eta ez dut ikusten ez delako beharrezkoa. Nik ikusten dudana eta seriok ikusten dudana da Anduezaren eta Peio Otxandianoren arteko akordio bat oso posible dela. Ze Sánchezek bere interesen eta bere beharren arabera lortu dezake. Atzo Otxandianok argi eta garbi zuen. Nire proiektua ez da independentzia. Hori nolabaiteko keinu bat izan zen Anduezari. Bere proiektua ez baldin bada independentzia, eta horrelako eztabaida batean esaten baldin baduzu da, argi eta garbi, zure interesak eta zure proiektua edo zure etorkizunerako asmoak direlako Sánchez eta Soerekin akordioak izatea. Horregatik esan zuen, guk beti esan dugu, gu abertzalea gara, eta hala ere lortu izan ditugu Alderdi Sozialistarekin akordioak. Guk ez diogu gure identitateari edo gure nortasunari edo gure proiektu politikoari uko egin,
alderdi sozialistarekin akordioak egiteko. Guk akordioak egin ditugu eta orain ja galderari erantzuten dugu eta gure balorazioa akordio horien inguruan da oso positiboa. Guk uste dugu akordio horiek herri honi eman diotela estabilitatea, eman diotela egonkortasuna eta akordio horiek baliagarriak izan direla herri hau eraikitzeko erakundetze aldetik, ekonomia aldetik eta zerbitzu publikoak bermatze aldetik. Orduan, guk orain arte izan dugun akordioa alderdi sozialistarekin ona izan da, baina sentsazioa daukagu, orain EH Bilduk eta alderdi sozialistak daukatela hor nolabaiteko... Mezu kontrajarriak darabiltzala ez da, nolabaiteko jaunak. Ba, ikusiko dugu, eta oraindik ere badira hauteskunde eztabaida interesgarri batzuk. Estatuko telebista kate publikoan izan zinen, zer nolako esperientzia izan zenuen? Polita eta interesgarria. Azkenean politika bizi eta politika gustatzen zaigun ontzat, horrelako eszenatoki eta horrelako aukera batean egotea oso aprobetxagarria izan da eta ikasteko aukera bat etorkizunerako. Joseba Diez, Arabatik Eusko Alderdi Jeltzaleko zerrenda burua, mila esker gaur geuran izateagatik eta zorte hon, ondo joan dadila kanpaina eta izango gara, segituko dizugu pista. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik eta nahi duzuenean hemen egongo gara bueltan. Mila esker. Zuri. Martxan jarri den politikak zarrak izan direlako eta politika hoietan zuek guztiok egon zarete. Eta Euskadirako proposatzen dugu da gutxiago lan egitea soldata berdinarekin eta gure programan 32 orduko lanaldia proposatzen dugu. Eta ikusten duzue azenolako proposamenak 32 orduko lanastea, Maialen, nik oraintxe bertan izenpetuko nuke ezagik boto aukera kontua den, baina proposamen konkretuak bozkatzea ez litzateke aukera bat ere txarra ez da? Bai, azkenean badakigu zelan funtzionatzen dira hauteskundeak eta kanpainak, ez? Proposamenak alderdi guztietatik entzun izan ditugu, ez? Zumarreko hautagaia atzo esan zuen, 32 orduko aste bat proposatuko zukela, ez? Gobernura iristen baldin bada, ez dakit lortuko duen eta zelan, ez? Azkenean askok neurri zehatz asko proposatu zituzten, baina ez duten adierazi zelan lortu proposamen horiek, ez? Bart gaua, luzatuko zitzaizuen Maialen, zer nolako nota jartzen diozu, irrati telebista kate publikoan eskaini duten, hauteskunde debate horretan, Pradales eta Otxandiano, aurreneko aldiz ikusi ditugunak. Ba hori da, ez azkenean atzo lortu zuten ez bata bestearen aurrean jarri, ze azkenean Espainiako katean ez ziren joan, ez? Eta nire ustez, debate kalitatezkoa izan zen, eta hori egia da, bakoitzak bere proiektua azaltzeko aukera izan zuen, baina alde batetik Pradales, nire ustez promesa asko egin zituen eta autokritika gutxi, ez? Eta aukera izan zuen autokritika horiek izateko, ez adibidez Osakidetzaren inguruan hitz egin zuen eta esan zuen gauza asko hobetzeke daudela, baina ez zuen zehaztu zer gauza, ez? Eta zer egin zuten gaizki Urkulluk eta gobernuak, ez? Eta bestaldean, Otxandiano, ikusi nuen azienan pixkat urduri, baina gero lasai, ondo esplikatu zuen dana, eta herri proiektu baten inguruan hitz egin zuen, eta bere eskuak zabaldu zituen EAJ-ari, hori ez dakit beldor pixka bat ematen dit, azkenean badakigu zer dagoen akordio zabal horren atzian, baina ikusiko dugu, ez? Azkenean EAJak esan zion eurirekin gauza asko batera egiteko ahalmena dituztela, baina beste batzuk ez, ordea ez dut asko ikusten herri akordio zabal hori. Aizue, une ezberdinak izan ziren, goazen berreskuratzera, momentiko batzuk izan ziren, Bart gauean, noski baietz? Behar dugu estatus politikoa jarriko gaituena parez pare estatuarekin. Emango diguna harreman bilateral efektibo bat estatuarekin. Eta uste dut Euskal Gizartean badagoela mandatu bat horretarako? Independentzia da. Hori ikusiko du zer da. Independentzia da. Jaso dezagun Euskal Gizartearen mandatua. Aldera oso zuzena da. Alderdi politiko guztiekin hitz egingo dut. Nik ez dut esklusiorik egingo. Alderdi politiko guztiekin hitz egingo dut. Eta importantea da, gobernagarritasuna hitz egiten dugunean, zertarako. Tira, Joseba Diez, Arabatik Eusko Alderdi Jeltzaleko zerrenda buruak esan berri digu tristetuta zegoela gaur, Otxandianok ez duelako independentista denik esan, uste dut edonola ere hemen galdera erantzun hauek beste bideo batetik zijoazela, estatu plurinazionalaren eztabaida mahai gainean Euskal Herria Bilduk defendatzen duela karril hori zabaldu
eta erabakitze eskubide hori gauzatzeko bidea behintzat zabaltzea, ezta? Euskal Jendarteak dioen hori Madrila eramatera, ez dakit zertan zebilen Andueza jauna egia esan da, baina momentu ikutu divertigarri izan zuten uneak ere izan genituen atzo. Bai, hori da, Andueza oso gogor eta bera den moduan, agertu zen, galderak, beste hautekidei mosten horrelako galderak eginez, eta Joseba Díez, eta ez bakarrik Joseba Díez, baizik eta EAJ-ko kide askok sare sozialetan ari dira klip hori ataratzen, galdera hori egiten dionean eta Otxandianok eset erantzuten duenean, baina bertan egon ginenok ez, badakigu zer gertatu zen, eta Andueza behin eta berriro galdetzen zion, zer nahi duzu, Kataluniako bidea jarraitu, eta bera ez, eta horrela sartzen zituen bere galderak, ez horren esperoan, eta azkenean hori klip oso polita da, baina ez da egia, eta badakigu atzo asko jarraitu genula elkarrizkera eta debate osoa, baina egia da beste askok sare sozialen bidez informatzen direla, eta justo klip horiek min asko egiten die, justo intentzio batekin ataratzen dituztenei, eta azkenean hori da gertatzen dana, kasu hauetan. Hauteskundetako momentu ezberdinak izango dira horiek edo nola ere gobernagarritasuna. Zer demontretaz ari gara, gaur Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariak zioen de Andres ez dela beharrezkoa izango. Aldiz, Otxandiano lehen indarra izan da ere, ez duela zertan gobernatu. Ez dakigu, Andueza jaunak kontrako mezuak jaurtita, zenolako gobernu berria espero dezakegu, baina ikusten da zenbakiak oso justu izango dituztela, erabatera edo zein bestera, gobernagarritasun edo eta politika kooperatiboa ere hitz egiten zuen Oihana Etxebarrietak Platonetan bertan. Goazen ikustera pixka bat, 22 horri begira, atzoko debatean zer zioten? Eta oraindik ez du erantzun. Eusko Alderdi Jeltzaleak itun bat sinatuko du EH Bildurekin. Eta hemen ezkerreko gobernua nahi eta ezkoa ikusten dugu behar ditugun erronkei aurre. Ira, batean eta bestean postulatzen denik ere ez da falta. Neko sosegatua debatea, baina, Alderdi Popularretik Laura Garridok badu gaitasun bat, aitortuko dugu euskara maila ere ona erakutsi zuela atzoko debate horretan, akaso ez sumarreko hautagaiak bezalaxe. Laura Garridok ez du alperrik hitz egiten normalki eta zuzenean jaurtitzen ditu gezi horiek, nola ikusi zenuen kontua, Maialen? Bai, azkenean, Laura Garridok lortu zuen pixka bat bizitzea debatea, eta azkenean bere papera oso ondo jokatu zuen, okuparen afera bai atara zuen, eta bere gauzak, saiatu zen zirikatzen, bai alderri batzuei eta beste batzuei, eta azkenean, gobernagarritasunari buruz hitz egin zuten, eta azkenean nik uste dut EAJak eta Pradalez argi izan zuen, demokrazia parlamentarioa errespetatu behar dela, eta hori esaten du badakielako behar bada ez da, boto ez begiratuta behar bada ez da lista botatuena izango, hau da, postu hori behar bada balitekea EH Bildu kentzea, baina bera badakiez lortuko duela berriz be gobernuan egotea PSeren laguntzarekin, eta hori azkenean logikoena da, gero zer gertatuko den, ez dakigu, azkenean politikari buruz hitz egiten dugunean, inork ez dauko brujula zehatz bat, baina egia da, hori da logikoena. Gauzak honela, agurtu horretik Maialen egia da, hauteskunde kanpaina honetan Gabarraren auzia, atletiken garaipena, Akopa Bilbo handian hori zalantzari gabe izan da ardatzetako bat, beste berriz, aurreneko aldiz, estatu hileta bat ere izan dela eta oraindik ere dolu egunak indarran direla, Ardantza lehendakariaren heriotzak eragina izan du kanpaina honetan, eta besteak beste akaso, aurretiaz osatu gabeko gobernu horretako ordezkari ezberdinetako lehen enkontruak, ezta? Ikusi ditugu Otxandiano edo eta Ortuzar bera, estatu hileta bateko harreman diplomatiko horien erakusgarri izan da, eta kaso sorpresa zarrapatu gaitu gehieno gainera. Bai, egia da, aste zaila izan dela, alde batetik atletiken garaipena egin du pertsona asko, politikaretik deskonektatzia, hori alde batetik, gero gaur Gabarra daukogu, eta egia da,
hori zer eragiten duen jendean, askok izaten zuten, atzo arte ez dela kanpaina piztu, ETB-ko debate horrekin ez, eta gero beste alde batetik, Ardantzaren eriotza, azkenean, askoi ez, sentimentuak eta emozioak piztu zizkien, ez? Eta hori kanpainan ere ikusi izan dugu, ez? Eta azkenean, nik uste dut orain hasiko dela, ez? Garrantzitsuena, ez? Eta horrengoko egunetan ikusiko dugula benetan zerren kanpaina elektoral bat. Maialen Ferreira, eskerrik asko, beste bain ere geurean izateagatik segituko dugu, ze oraindik ere kanpainak baditu beste aste eta zerbait aurrean, eta ziur lanik etzegula faltako, segiko dugu, honi zuzenean heltzen. Eskerrik asko, gabon pasa. Eskerrik asko, gabon zuei. Doinu ezagunak ziur asko eta askorentzako, BAP talde Andoaindarraren lehertzeko garaiaren kantu ezaguna noski baietz, eta musika zuzenean saioari soinu banda jarri diona 250 saiotan zehar. Zorionak Kojori, Koldo Otamendiri eta lantalde osoari egindako lanagatik, eta izan daitezela beste horren beste. Gu bagoaz, baina bihar itzultzeko mehatxua eginaz, pozarren hauteskunde kanpainari heltzen segitzeko. Tira, kanpainarekin zerikusi izango ote du J. Martinaren azkenak paktua izena dakar, eta gaurkoan ere estrainekoz, adio esango dizugu doinu hauen artean beharte.